Datorren ostegunean martxan jarriko da bake ponentzia Eusko Legebiltzarrean, hor ere alderdi batzuk oso aldekotasun handi erakutsi dute, beste batzuk joango direla esan dute, beste batzuk kontrako jarrera erakutsi dute. Laura Garrido dago hemen gurekin eta gero hitz egingo dugu berarekin, baina Partido Popularrak ez dirudiate guztiak itxi dituenik, baino lehenengo kolpean behintzat ez dirudi egongo danik. Ze espero duzu bake ponentziaz eta ze espero duzu alderdi politikoen urratsez bertan? Nik uste gune hori oso importantea dela, zeren gune hortan daude, herri hontan dauden tradizio politiko guztien ordezkaritza, ezta? Eta hori oso importantea da. Eta nik uste dut lana egiteko gune lasaia da, komunikabideri gabe, itxia da, eta hor gauza asko egin daitezke, eta nik uste denbora eman behar zaiola, eta eskatu behar diogu parlamentarioi lan egitea. Urkullu lehendakariak askotan azpimarratu du Eusko Legebiltzarra dela orain, hain zuzen ere lan hau egiteko gunerik egokiena, baina datorren ostegun ostiralean ikusiko dugu bakearen foroa martxan jartzen. Dagoeneko aurreratu dituzte hainbat kontu, Baionako foroa ezagutu dugu, nazioarteko eragileak ere hor daude, Kurrinek lan bat egin du batzurentzako gustokoa, beste batzurentzako ez gustokoa, baina hortxe dago, uztartu egin behar dira bakera eraman gaitzaketen bide guztiak, edo zu ere batzatoz Urkullu lehendakariarekin lehen etxe egin behar dela Legebiltzarra. Legebiltzarra dauka ibilbide normatiboa, eta horrek lehentasuna ematen dio, baina horrek ez du kentzen ikusteko beste alde desberdinetatik ekarpen oso positiboak etorri daitezkela, ezta? Eta ez beste toki batzutan ere horrela gertatu da, eta hemen ere aprobetxatu egin behar da. Baina adibidez, askok diote, Legebiltzarrak ezin dezakela erabaki adibidez Nafarroaz edo iparraldeaz, eta hori garrantzitsua izango litzatekeela momentu batean, gatazkaren inguruan aurrera urratsak emateko. Zuk ordea diozu, marko politikoa eta egun konpondu behar dena nahastea, ez zaizuela iruditzen daudenik momentua. Bai, bueno, ni behintzat nire lanerako erizpide hori hartu dut, eta lehendakari ere erabat ados dago horrekin, gauza bada eztabaida politikoa, autodeterminazioa dela, erabakitze eskubidea dela, autonomia estatutua dela, eta abar, gai horiek pakete baten daude, eta beste gauza bada, bizikidetza, biktimak, iragana, hezkuntza, giza eskubideak, hori beste eztabaida bada, eta ez dela komenigarria biak nahastea. Eta ni behintzat nire lan hildoa jorratzen ez ditut nahaztuko. Simultaneoak izan daitezke? Bai, izan daitezke, bai. Nola jorratzen da elkar bizitza? Jorratzen da errespetoaren bidez eta normaltasunez eramaten diskrepantzia, desberdintasuna, ez da? Eta hori nola egiten da? Bilkura atipikoak egiten. Oso importantea dela, desberdinak direnak eta orain arte urrutiratuak egon direnak, nun baiten topatzea, ikustea, hitz egitea hori da bidea. Zuk diozu azkenean egingo dugula elkarrekin egiteko gai garena. Hori da. Eta ez badugu elkarrekin egiten, ez dugu egingo. Eta esaten duzu amaierak ezin duela garaile eta garaituen arteko amaiera izan. Ez, nire ustez hori desastre bada, bizikidetzarako, eta ni maite dut nire herrian, nire gizartean nahi dut onena nire seme-alaba bentzat, eta ez den nahi bizitzea olako gizarte baten. Beste gauza bada, idei batzuk garailek edo galtzailek ateratzea. Violentziaren ideia, giza eskubideen urraketaren ideia, galtzaile ateratzea, bai, hori bai. Baina giza sektoreak bateratuak atera behar dira, ezta? Integratuak. Martxan jarri dezun plana abian jarrita gero, zer nolako erantzunak jasotzen ari zera, zer nolako... Bueno, aurre plana da. Plana uda baino lehenago aurkeztuko da. Ni parlamentuan oso kontentu gelditu nintzen, egin ziren ekarpenekin eta komentarioekin, eta nik uste oinarri bat badaukagula lanean hasteko. Helburu nagusiaketaren desarmearen lagun izatea, giza eskubideen urraketa guztiak jasotzea, biktima guztien onarpena egitea, eta aldaketaren bat baita ere biktima polizialen dekretuan egin nahi dezula esan zen, ezta? Bai, baina aldaketa tekniko batzuk dira, aplikatzerakoan ikusi da gauza batzuk konpondu egin. Zer egingo dezuetaren desarmean lagun izateko? Laguntzea, esan nahi dut, giroa sortu, bultzatu, eskatu, gauza zehatzak ezin dira esan gai hortan, ez da? Zen ez dago gure esku.
Aseran esan dizute, impresioan eukala azken asteotan, ez dakit, esperantza gutxiko egunak ote ziren, zu beti baikorra izaten zira, eta beti gauza bera galdetzen dizut amaitzeko gainera baikorra zara. Bai, baino gainera, esan dezu hemen beste batzutan egon naizela, beste batzutan baino itxaropen handiago dauka. Uste dut, oraingoan korrentea gure alde datorrela, ez da?